egia da, gure aldetik beti saiatu garela zuei eskaintzen, harik eta baliabide gehien, batez ere, gerora, begirak ikastoratik irtetzen zaretenean, eduki dezazuen ez bakarrikan eduki maila bat, baizik eta gizarte mailan ere gero zuek ere eragile izango zaretelako. Lana, konpromisoa, errespetoa, eraikitzea, baina errespeto bide batetik, hori guztiak landu ditugu eta saiatu gara lantzen. Eta argi dago ere, zuen etxetatik ere ziur nago, hortan ere arituko zirela, hori guztiak pixka bat nahiak. Mila esker, hain zerron gauden, eta edozer gauzetarako guztiak irekita dituzuela. Espero dut guretzat ere zuen izatea.